Segundo Maiza, Gloria Pejenaute, Saturnino Luis, Jesus Miguel Zeberio eta Jose Luis herritarren heriotza, Etxarri Aranatzek bere historia hurbilean bizi izan duen giza tragedia handiena izan da. Asko sufritu duen herri batean eman den gertakaririk larriena izan da 1976 urteko ekainaren 18 hartan bizi izan zena. Bertan, bizia galdu zuten 5 etxarriarrek eta beraien senitartekoek merezi dute Etxarriaranazko herriaren aitortza hau. Injustizia bikoitz baten biktima izan direlako. Alde batetik, modu bidegabean galdu zuten bizia. Zorigaiztoko lehergailu hura ez zelako inoiz aurkitu zuten tokian egon behar. Eta beste alde batetik, modu bidegabean ere jarri delako beraien bizkar gainean gertatutakoaren arduraren zama. 50 urte pasa dira eta oraindik orain Espainiako ejerzitoak, Espainiako estatuak berak, ez dio bere ardurari aurre egin. Nola demontre esan dezakete arriskuak ekiditeko hartu beharreko neurri guztiak hartu zituztela? Normaltzat hartu behar dugu orduan abereak eta pertsonak ibiltzen diren paraje batean heriotza eragiteko prest dauden lehergailuak egotea? Ez. Handia mendira lehergailu horiek eraman zituztenak bazekiten zer eramaten zuten. Eta Handia menditik irten zirenean oso ongi zekiten zer uzten zuten bertan. Beraiek dira, ejerzitoa, Espainiako estatua azken finean, gertatutakoaren erantzunkizuna beraien gain hartu behar dutenak. Gertakari bidegabe honegatik, kaltetuak izan diren Etxarri Aranazko herritarren ondoan egotearekin batera, gure herriaren izaera bakezale eta antimilitarista azpimarratu nahi dugu gaur hemen. Aintzinatik gure herriak modu ezberdinetan erakutsi izan du ejerzitoa ez dela ongi etorria hemen. Iragan mendeko amaieran hegemonikoa bihurtu zen intsumisioaren aldeko mugimenduak erro sakonak ditu gure herriaren historian. Gaur, munduaren luze zabalean gerra eta militarismoaren mehatxua edatzen ari denean, ejerzitorik ez, gerrarik ez, oihu egitea utopia hutsa dela irudi lezake. Bere garaian, Telesforo Monzon abertzalearen hitzak gogora ekarriko ditugu. Zuek utopikoak eraikiko dezute etorkizuneko Euskal Herria. Bai, sinistuta gaude posible dela mundu bat zeinean jendeak eta herriak elkar errespetatuz biziko diren. Zeinen jakinduria eta aberastasuna denontzat bizitza hobeago egingo duten gauzetan inbertituko den. Ejerzitoak, gerrak, heriotza, mina eta miseria besterik ez dute ekartzen. Ongi ikasi dugu hori, Etxarri Aranatzen.